Mundakako udaletxea burdel bihurtu dute. Hori gutxi ez eta hainbat baserritar jarri dituzte 600 honen atzetik. Eta horretarako noski argazki saio luzeak egin behar izan dituzte. Hasi ginen april maiatzien eta amaitzua abuztuan. Seguru guztietan. Bai, pentsa. Jorge Salvador argazkilariak maixuki nahastu ditu Euskolabeldunen elementuak efektu berritzaileekin. Una selección de fotos de todos los vestuarios que se usan y en base a eso se generó una composición pues, de este vestido con esta persona. Eta emaitzak arrakasta itzela izan. Gaurraino zenbat ale atera dituzuen? Orain arte bosto. Gaur bostonek aste baten saldu duz. Así que orain beste eskari bat egin dugu. Egutegi berezi honekin ospatuko dute Gazteza dantza taldearen 40. urteurrena, baina arropa kentzea burutik pasa ere etzaile egin. Baina hori nahi gendu kalendarizo bat, baina ez orain arte ikusi da modukue. Antzita. Hori. Babistan da lortu dute 2010ak itxura paregabea du, hasiera batean behintzat.